Altza gainaren inguruan, auzoak eta egiten hasi zirenean, nola gogoratzen duzuzuk, kanpotik edo Espainialdetik etorritako pertsonen harreman horiek? Hombre, nobedade handia, gu bertakuak eta altzako asko oita beti hortxe oitu eginen, gu naiz hemen Larditxeki erdibirian, erreratik altzean, gu genuen momentu guztia altza genuen. Eta altzako plazan, makinat histori, eta gehoiek azaldu zian, hendi hori Martinengo zehoi, San Isidro barritua izan duzan, eta hoi baino lehenu iztuizko beste etxe handia tentzan hor, hoi ordea etorri zian, eta hori izan dut, eta hor etorri zen. Martinen sartu eta euskaraz egin alako salgenu beste izbireik, eta nik pena mundia hartu nun batian binepi. Haula komerute bido el cristiano, enez, hoi pena harri izan duzan. Eta hoi denek, den badakena, zerteletu gehan, hartun bier.